Gaur gatozen tokira etortzeko ez da behar inolako aitzakiarik, baina elurrak ekarri gaitu horra, Arantzazura. Pello Zabalarekin itzordua daukagu. Pello Zabala, eguerdion. Epa, eguerdion. Ze, itxurazko pulamentuzko lurrekin aldu edo? Pulamentuzkoik aurten ez da hau. Behin han udazkenen, zeo zertxo bat, baina bestetan hasi eta gelditu. Eta elur oso guztia. Aguro urtutzen duen horietakoa. Gauerdirako ia zurituta, eta goizen pixka bat egin, gelditu, beste pixka bat, eta hola ibili da. Aurten ez dauka, bueno, aire hotzik ere ez da ibili. Gehiago da bil mendebala, eta mendebalarekin oso harin ibiltzen da elurra. Arantzazu berez da, toki ederra, dotoria, elurrek ez du behar, baina elurrak ine badu, bere xarma, ez da? Bai, gainera elurrak hemen hartzen ditu, bueno, halako traza desberdinak eta zuaitzekin eta jolas handiak, apostoluak ondo jartzen dianean, ematen dute unibertsitateko dotore horietakoa, holako txapel da. Gaur zeitun urtu da. Goizean oso politia zarenik asko begiratzen diet lurra indakoan, da bazeukaten beren forma horietan, baina zeitun urtu zaie. Elurte galantak ezagutuko zenitu hemen? Bai, galantak, niola akordatzen nahi zela metrokoa ere bai, baina eura martxon izan zen eta egin egun berean, eta hurrengo egunean ia dena urtu. Toki patxar oso askon bizitzate, Peleo. Bai. Benetan ez du hola inbirik ematen kaleak uteko. Urbixara goiaz, buelta bat emutea, aberreltzen garen, da alaxen. Momentuz raketa bari goiaz, ez talen inbeste egongo, eta bidea normalian urbixara fateko zahalik egoten da, hasi polaina jantzila eta nahiko, botak eta polainak. Askotan etortzeltzat, Bai, oinatikoa gara eta nahiko gertu daku. Egunero ordu pala bateo, eta gero zintikan bazkaldu, eta ondo. Gero asperutengo behera, umezein, umia galabienak, nahiek ez, niru eta amaika urteakot. Urbiara jotzaltzea? Oina, espaldiko urte bete honetan ez, porque joan zaurtien, joan izan septembrian, eta hiru lagun jodita. Pelagontiko pelota dai, desgastetik, hemen palie paso da, Josemaik, sindikakuak, eta ondo. Zerupe online ondo torri zai, bai. Urbian egongo da lurte esente, ez da? Ba, horrek esan dau, eta mar esan dau. Ba, hementxe, lan mundutik bazkei bat izan dut, eta hemen, aprobetxagoaz, tarte hau, goiz eta arratzalde tartian, ona bizitatxo bat itxera. Elegante, lujoa da paisaje honik bertan izatera, eta pilak arrain dutzu gero berriz beranera fateko, ez da? Lanera, ez da? Bai, untxe lanera, eta gaber arte lanian. Denboa pasao? Bai, denboa pasao, da, edurra kusiaz, mentxe. Nondo izatoz? Ne, oinatitik. Eta errepidea zemuz dago? Onda, ez da edurrik, mentxe piti bat, behan ez da, ez da. Hemen, denboa pasatzea torteko eta, jubilu aurok, ondo. Lasai puru errez? Bai, kopatxo dean da, hor bietan da. Ze gazte, mendia pixka berotzea o? Bai, elurren dagoela terroiara. Askotan etortzea edo? Bueno, askotan ez. Ez dakit, elurra egiten dagoenean bai gustatzen bizikletan ateratzea eta, aprobetxatuz, bertara goiaz. Zenbat demora kasu hemendik Urbiera? Egia esan ez dakit oso ondo zenbat elurra egongoan da horren arabera, baina imaginatzen dut ordu erraitik ordu batera bitartean. Auspua arki ez dutuko zaizu, ez da? Bai, berotuko gare goruta. Bateron batekin junteko gare, baina, azte bukara izetian igertzen da. Nondik ator? Aretsa baretatik. Oso ondo ba, entrenamentu horrein. Bale oso ondo. Gero arte, ez da. Horra Inaxio Sarazua eta bere amairu arraunlaria Jorge Oteiza Hundiak esan zuen bezala. Gaur ez daukate giro hemen kanpoan egoteko, oraintxe elur guztitan. Arantzazuko aire ezin aratzago hau arnaztuz, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean.